Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur selektibitateko ariketa bat egingo dugu. Ariketa honetan, 2023ko esoiko hirugarren ariketa egingo dugu. Beraz, hauek die ematen dizkiguten datuak, eta lehenengo atal honetan, atari maiztasuna eskatzen digute. Atari maiztasuna kalkulatu ahal izateko, egin behar duguna, hemen ikusten dugu atari maiztasuna, bada atari maiztasuna bakarrik izango da VO berdin W zati H. W kalkulatu ahal izateko 4,8 da ematen diguten datua, eta bider QE egin beharko dugu. Atxizkia hemen dugu. Beraz, atari maiztasuna den emaitza bat koma malo bider 15 joule izango da atari maiztasunaren emaitza. Orain, bigarren zatia kalkulatuko dugu. Bigarren zati honetan esaten digutena da balantze potentziala kalkulatu behar dugula. Kasu honetan, lambda 200 newton metrokoa baldin bada. Horretarako, energia izango dugu W gehi energia potentziala, eta kasu honetan kalkulatu beharko duguna izango da energia potentziala. Energia kalkulatu ahal izateko, lehenengo guazen egitera, energia potentziala izango da energia ken W. H bider V eta V badakizuenez C zati lambda izango da. H datua eguzkiaren abiadura, edo argiaren abiadura hobeto esan da. Eta lambda hau dana egiten badugu, ikusiko dugu, bat koma hogeita bost bider 19 joule izango dela. Beraz, oin, W kalkulatu ahal izateko, izango dugu bider 1,6 Beraz, oin energia potentziala kalkulatu ahal izateko, imarko dugu energia 1,25 bider 19 joule izango da. Beraz, orain energia potentzialarekin badakigu dala QE bider V balantzea. Eta gu V balantzea kalkulatu nahi dugunez,
egin beharko duguna izango da energia potentziala zati QE. Beraz, energia potentziala zati QE egiten badugu, Julekoa izango da. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta goratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.